Futbola zoragarria da, baina handia da, bai gauza honetarako, zein gauza txarretarako. Eta aski da, nahikoa da. Azkeneko boladan, konportamendu txarrak eta gaiztoak eta toksikoak gero eta gehiago handitzen ari dira, eta zerbait egin behar dugu, zerbait gehiago egin behar dugu. Futbol 0-0 eskaintza berritzailea da. Orain arte egin izan diran gauza guztiekin konpatiblea guztiz. Eskainiko deguna zera da. Azpitik gorako mugimendu bat, gizarte mugimendu bat. 2. Zentratu beharrean aspekto txarretan, bere antonimotan zentratuko gara. Aktitude positibotan. Eta 3. Honentzako dala. Goazen gaiztoak edo aktitude txarrak dazkatenak aparte ustea, eta zerbait ezberdina egin nahi dugunok biltzea eta zerbait polita egitera. Futbol 0-0 efektiboa izan nahi du. Eta sistema eta metodologi oso zehatza eskainiko die entrenatzaile, guraso eta klub guztiei. Laguntzeko prest, bat egin, trebatu eta ekin.